2001 Izeia ikuskizunak jende asko elkartu zuen. Denbora pasa da, bai, baina oroitzapenak jarraitzen dute. Zatoz ikustera nola bizi izan zuten musikariak eta dantzariak duela 25 urteko Izeia. Bueno, ni Ismael Jague naiz, eta Izeian izan nintzen batetik musikaria eta bestetik musiken sortzaile eta moldaketak egin dituenak. Egunon, ni Izaskun Iturri naiz, eta Izeia ikuskizunean, 2001an egin genuen Izeia ikuskizunean, izan nintzen sortzailea Ismael Jagoekin batera. Ni Amaia Munarriz Ibarrola naiz, eta Izeian dantzari moduan aritu nintzen. Amaia Domeño Zaro naiz, Izeian txistua jotzen nuen, eta, aginduetara diot ez dut zer ardura berezirik, bakarrik musikari bezala. Edurne Mata naiz, eta Izei egin zenean 18 urte nituen, eta nire papera dantzaria izan nintzen. Ni Loitzune naiz, eta dantzaria nintzen. Ni Iker Larunbe naiz, eta hemen Atarrabian bizi naiz. Eta Izeian nintzen mutiko bakarra hasieran, eta pixka bat, ezakit nola esan, dantza iaia guztietan ateratzen nintzen, hasi erdi protagonista baita. Kaixo, ni Goizane naiz, eta Izeian izan nintzen akordeolaria edo akordeoilea, besterik ez, musikarien taldekoa. Ni Katri naiz, eta bibolina eta panderoa jotzen nuen Izeian. Pues yo soy Chiqui, me conocen como Chiqui, pero me llamo Marta Rivera. Y en Izeia tuve el papel de Liracho, el pequeño duende que aparecía por todos lados. Kaixo, ni Itziar naiz, eta Izeian dantza eta abestu nuen. Dantzari eta abeslari. Ni Irantzubari Baretxabarri naiz, eta Izeian dantzaria izan nintzen. Izeia sortu zen, garai hartan hainbat dantzari batez ere nahi zutelako zerbait ezberdina egin, hasi ziren dantza ikuskizunak ekoizten leku askotan, eta zerbait ezberdina, zerbait berezia egiteko elkartu ziren. Nirekin kontatu zuten musikarekin ere euskal folklorean eta dantzetan oinarritzen dituelako gauza asko egiten dituzena, ni txistularia naiz berez. Eta, pixkat kuadratzen zielako beraien proiekturako, nik egin aldituen abestiak. Izeia ikuskizuna 2001koa sortu zen, garai hartan geunden gazte batzuk, gogoz eta indarrez sorkuntza berriak egiteko eta implikazio gehiago izateko. Ordura arte izan genuen implikazio gehiago izateko. Esan behar dago, gentozela urte batzuk lehenago, 2 urte lehenago eta 3 urte lehenago egin genituen bestelako ikuskizunak Atarrabiako bestelako eragileekin, kolektibo pilo batekin, txarangarekin eta Mikelaz dantza taldearekin, jende askorekin. Izan zirela Amaia eta Euskaldunak 8. mendean eta Aranbideak Artzai kontuak. Eta egia esan ikuskizun oso handiak izan ziren, jende asko parte hartu zuen eta ikaragarri polita izan zen. Frontoia beteta, oso polita. Baina horrek dakarrena da lan handia atzetikan. Eta lan handi horretan jende asko erre egin zen, normala den bezala, ze ez da bakarrik aste beteko kontua eta listo. Epe luzera behira egin behar duzu ez. Orduan, jende batzuk, pertsona batzuk ustu egin ziren, edo ilusioa galdu zuten. Eta beste batzuk aldiz, egin genuen sorkuntza berriak eta zeozer desberdina. Eta hortik pentsatu genuen Izeia egitea. Izeia sortu zen beste dantzat mota edo desberdina egiteko asmoarekin, ez? Hemen Atarrabian Mikelatxen adituak ginen, egiten genituen dantza tradizionalak, berez. Eta, Gipuzkoan ari ginen baita asko dantza egiten,
hainbat talde atera ziren, eta horiek ikusita pixka bat koreografiak eta gu sortutako gauzak nolabait egiteko. Pues yo creo que de la inquietud de las personas, bueno, en concreto igual quizás de algunas personas, ¿no?, que estaban en ese momento, pues que igual pues por el hecho de querer hacer más espectáculos o hacer danza de otra manera, como más, no tan tradicional, sino buscando un poco las coreografías, ¿no?, un poco más artístico. Y no sé, inspiraciones igual de otros grupos, ¿no?, que como íbamos también los sábados íbamos a ensayar a otras compañías de baile para hacer igual, para aprender clásico, para aprender otro tipo de danza, y yo creo que eso animó a la gente a crear un poco Iseia. Uste dut, edo nik oroitzen dudana, Izaskun hasi zen proiektu hori buruan zuela, ideia hori, dantza ikuskizun bat egitea zen ideia, eta nik uste dut Ismaelekin elkartu zela eta biak elkarrekin sortu zuten horrelako proiektu bat. Iseia sortu zenean, Mikel Atxen dantzatzen nuen, eta Izaskuni sekulako ideia bururatu zitzaion, eta gurekin kontatu ez duen horretarako, eta aurrera egin genuen. Bueno, sorrera nik uste kontatuko dizuela hobeto Ismak edo Izaskunek egon zirela sorreran, ez? Guri iritsi zitzaigun proposamena dantzatzeko, garai horretan elkarrekin biltzen ginen, gandan eta beste dantzataldeetan. Eta bueno, ideia zuten eta plantatu ziguten eta gustora hartu genuen, eta ezakit oso arin izan zen sorrera, eta berez ez dakit zein izan zen lehenengo ideia, beraiek esango dizute hobeto, baina... Nik berezik ez dakit nola sortu zen Iseia, zeren gu musikariak jasotzen genuen Ismaren deia, eta aizu, egin behar dugu gauza bat, animatuko zinen, bai. Eta Ismak banatzen zizkigun partiturak, arduratzen zen oso ongi dena garaiz iristeaz, eta ja bere arduratzen zen ensaioetaz. Musikariak beti ensaiatzen genuen aparte, eta dexente ateratzen zitzaigunean eta ja data bat hurbil genuenean, hasten ginen azkeneko ensaioak dantzariekin batera egiten, eta hor joan ginen ikusten zer zen Iseia, baina zere batean bakarrik musika bagenekien zer zen. Ez dakit nik, Iseia nik badakit gogoan dudana, denbora handia pasatu delakoz, Ismaelek eta Izaskunek ideia izan zutela, esango nuke, eta hien asmoa zela pixka bat folkloreari buelta bat ematea eta zerbait berritzailea egitea, pertsonaia berriekin, musika berriarekin, formato berriarekin, musikak, esango nuke nik, baduela berrikuntza handia, baseak erabiltzen zirelako, ordura arte, tradizioa, pixka bat apurtzea zela helburua, baina ez dut besterik gogoratzen. Bueno, asko pentsatu eta gero, ez dakit. Nola sortu zen, niri Ismaelek proposatu zidan jotzeko, eta bai egondu naiz pentsatzen nolatan izanen zen, eta pentsatzen dudana da, garai horretan batez ere Mikel Atxe dantzataldeko dantzariek eta nahiko zutela gauza diferenteak egin eta sorkuntza lanetan aritu. Egia esan, nik ez dut oso ongi gogoratzen zen izan zen hasiera prozesuan, nire gana etorri zirenerako dagoeneko nolabait ideia montatuta zegoelako. Bai gogoratzen dut, ni garai hartan, betianik Desiganda ikastolako dantzataldean aritu nintzen, hasiera batean Mari Angelesekin, gero Izaskun Iturri ere izan genuen, eta gero Mikel Diazekin eta uste dut Izaskun izan zela nirekin harremanetan jarri zena, azaldu zian horrelako proiektu bat zeukatela, dantza eta musika uztartzeko proiektu bat zela, eta zerbait desberdinak nahi zutela, eta horretarako harremanetan jarri ziren hainbat dantzarirekin, eta tartean nirekin.
Bizi genuen esperientzia modu oso intensoan, oso polita izan zen esperientzia. Niretzat 15 urte nituen, eta adin horretan, halako proiektu bat izan zen izugarria, ez? Nik uste dut hor lortu nuela ere alduntzea, konpromesua, lantaldea, erabaki asko, eta bizi genuen oso intenso eta oso positibo. Bizitako esperientzia oso polita izan zen. Baiz, esan dizudan moduan, gazte batzuk bagunden, baina beste dantzari batzuk behar genituen, eta egon ginen pentsatzen, ia zintzuk nahi zuten implikazio horretan sartu. Ez izatea bakarrik lau koreografia ikasi eta listo. Baizik eta bestelako implikazioa zeukatenak. Eta orduan, handik eta hemendik, batui eta besteari esan genien, eta horrela sortu genuen taldetxoa, 8 dantzariren taldetxoa. Ni oso gaztetxoa nintzen, hori 14-15 urte nintzen, niretzako, ni amaiur dantza taldetik etortzen nintzen, eta Izaskunek gonbidatu zidan. Bai joaten ginera, asteburuetan eta Tolosara suelto ikastera, eta horrez autu egin. Gonbidatu zidan, egia da ni nintzela, nik uste Atarrabiakoa ez nintzen bakarra. Eta niretzako izan zen, ilusio handiz. Hartu nuen proiektu hori, oso polita izan zen. Oso polita izan zen, dantza berriak sortu, jantziak egin, jende berria, ni ilusio handiz, musikariak, izan zen, oso niretzako oso polita, oso berezia. Para mí fue súper bonita. Recuerdo mucha pasión, muchas ganas, colaboración, muchos espectáculos, horas de ensayo, y yo creo que fuimos un grupo así unido y con mucha capacidad de trabajo y de sacar las cosas adelante. Egia esan oso esperientzia ederra izan zen, oso intentso izan zen. Gogoratzen naiz ensaio desente egiten genituela eta ensaioak eta gogorrak izaten zirela, esan edo fisikoki eta exigentea izan zela. Baina gero, prestaketa lanak denbora desente hartu zuen, baina gero, ikusita zin izan zen emaitza eta hori guztia izan zen oso esperientzia polita. Ikustu garaile hortarako ere nahiko, ez dakit nola esan, edo berria, edo desberdina edo zela, gaur egun ohituago gaude horrelako ikuskizunekin eta baita maila lokalagoan ere, baina garai horretan, edo ez dakit nire adinarengatik den edo nik orain daukadan oroitzapena da, ez zegoela ez da ere horrelako ikuskizun handirik behintzat gure herri mailan esan nahi dut. Eta orduan oso polita izan zen ikustea dantza, musika, zerbait nolabait esan tradizioa eta pixkat dantza garaikidetik gertuago ere zegoena holako uztarketa bat, eta nik oso esperientzia polita gogoratzen dut. Gero, dantzariekin ere, bereziki dantzariekin egiten genituen ensaioak, eta orduan oso harreman polita genuen, eta exigentea zen, baino zapore gozoa gelditu zitzaidan niri behintzat. Esperientzia polita izan zen, hori desberdina zen egiten ari ginena, eta gainera harrera oso ona izan zuen eta aktuazio pila egin genituen hainbat lekutan, Nafarroan eta Nafarrotik kanpo, eta izan zen esperientzia oso polita da. Niretako esperientzia, behar dut hori, 16 urte nuzkan garai hartara, eta ensaiatzen ginuen, gogoratzen dut Ismaelen etxean zenbait ensaioetaz,
Bipolinarekin, bueno, nire egize nahiko ongi moldatuan nintzen betitik, baina kasu honetan, bueno, eskatzen zidan hainbat erronka, igual ez direla niretako horren errazak, erritmoa eramatea edo baita itxarote luzeak egitea, ez? Adibidez, sarreran agian banituen 20 konpas esperatu beharrak. Eta, bueno, esnekin kontatzen lauko konpas bat 20 aldiz, orduan beti egon behar zuen horri Ismaelek niri abisatzen, akordiona eta gero edo txistua edo silbotea, eta beti horretan, kriston laguntza, baina baita urduritasuna ere, orduan ere ohartzen naiz, ez nola berez ikuskizuna ikusten, beti ginauden ensaiatzen aparte, eta gero aktuazioa egunean berean, atzian, ez? Eta, zenbait pasarte edo ikusten genituen, edo nik ikusten dituen, baina bertzenaz partiturari begira, zenbatzen, akordeona noiz hasten den, tak entzuten duzunean hasi behar duzu, gero ere batzutan kezka argiak itzaltzen zirelaik partitura ikusi ahal izatearena, hortarako ere errazten zizkiguten linternatxo batzuk, eta gero ere tentsio eta seriotasun momentu horietaz aparte, gure arteko irriak ere bai, zenbait janzkera, mugimendu eta puestan estena celebreak egiten zitzaizkigulako eta horren arira igual grazia edo txisten bat egiten genuelako ez gure artean. Holako litzapenak. Izeia aurrera ateratzeko, ordu pila sartu genituen, lan asko egin genituen, gure kabuz egin genuelako guztia, gehien bat Izaskun eta Ismaelek, baina besteok ere hori lan asko egin genuen, baina bukaeran pena merezi izan zuen, leku asko ibili genituelako elkarrekin, eta esperientzia oso polita izan zen. Oso ongi. Garai horretan izan zen oso intensoa, oso polita, ze euskal musikan izan zen gauza bat oso berria garai horretan, eta nik uste du denborean zehar gainera iraun duela, ez, berritzaile kutsu horrek. Eta ensaioak izan ziren zoragarriak, ze jotzen genituen betiko gauzak, baina kutsu berri batekin, eta gero dantzariekin eta elkartzen ginenean oso ongi pasatzen genuen. Oso oroimen politak. Gogorra ere, garai batean ensaio asko izan ziren, eta astebururo joan behar ginen nonbaitera, eta ordu eta bidai asko suposatzen zuen, baina oso oroimen polita. Niretzat izan zen plazerra parte hartzea eta nirekin kontatzea, eta esandakoa, lehendabiziko aldian elkartu ginela musikariak kantak ensaiatzeko eta hauta beste, komentatu genuen, ez? Berria da, erabat berria, doinu tradizionalak ere hor bat zeuden, baina ikuspegia da, bereziki basea, hor geunden gu horren gainean jotzen, eta ere, esango nuke, hori bai gogoan dudala, estraineko aldiz burlatan egin genuela ni burlatarra izanik, niretzat izan zen izugarrizko harrotasuna, ez dakitze gertatu zen, Atarraiban ezin izan zen egin, eta burlatan Lizgibelan ez zuzen ere egin genuen lehendabiziko emanaldia. Esperientzia hori izan zen batetik polita, zen ari ginen zerbait sortzen ezberdina, bestetik intensoa izan zen, zeren, nahiz eta denbora askorekin proiektua garatu nahi izan, azkenean beti arazoak sortzen dira, ez? Bai entseguak egiteko lekuetan, orduan ez zegoen kulturetxerik, ez zegoen espazio egokirik, egon behar ginen leku ezberdinetan genuen moduan ensaiatzen, lortu genuen Indurain anaien kiroldegian ensaiatu ahal izatea, baina igande goizetan edo olako zerbait, edo ez dakit, goiko pasilloetan, izan zen gogorra zentzorretan espetzegoen nola espazio egoki bat. Nik komentatu nuke, garai horretan izan zen giro politaz aparte, ez, gero antolaketa aldetik atzetik egondako jende guztia, ez? Gogoratzen dut, hori,
han geundenean aktuazioetan eta prestatu aurretik, eszenatokiaren atzean zegoen mugimendu guztia, jende pila bat, jantziak bata bestearen atzetik, ez dakit nori hautsi zaio media, eta guri musikariei hori oso ongi zetorkigun, ez? Egu bagenuen guri urduritasun propioa, ez? Hanka sartuko ote genuen, ez genuen, musikak zuzenean da hori daukana, eta aldi berean dantzariek bazituzten bere gauzak ere, eta horre gauza bitxi asko sortu ziren, ez? Eta nik inoiz ahaztuko ez dudana izango da gainera gure estrenaldian burlatan gainera izan behar, eta justu nire soloan musika, argindarrak fuera, eztanda egin zuen, eta hor ilunpean jo behar izan genuen. Gehituko nuken eretako antzokietan edo zenbait espazio plazak ez diren bertze egiseko espazio batzuetan igual lortzen den soinua, ni bibolin jole naizen aldetik, mikrofonoarekin jotzearen lehen esperientziak eta bibolinaren beste soinu bat entzutearena, eta ostras, hori ni naiz. Baita kamerinoak ezagutzea, makillatzea, ni 16 urterekin nintzen makillatzen, eta niretako zerbait berria zen, eta makillatu behar duzu, bertzenaz dena ematen dugu mamuak eta foko pila bat daudelako, nahiz eta gu gibelean egon, eta ondorengo egunean dermatitisarekin iratzartzea, pero joitura falta eta zala izateagatik nuen bezalakoa. Eta hoixen izanen zen. Pues igual las horas de maquillaje. O sea, aparte de todos los ensayos, luego era maquíllate y la verdad que eran tus 3 horas allí pintándote, no moviéndote. Sí, lo recuerdo como algo así como anecdótico. Y luego, tampoco tengo una anécdota en concreto, pero pues es que era ir a los sitios y dejar a la gente, al público, ¿no? Pues con la boca abierta, ¿no? De lo que hacíamos antiguamente, que ahora, claro, también las cosas van cambiando y van perfeccionándose, pero antes era como, wow, qué cosas hacemos, ¿no? Y las coreografías pues eran novedosas, eran bonitas, no sé. La música era espectacular y a día de hoy la sigo escuchando. Ni Izeia taldeko partaiderik gazteena izan nintzen. 12 urterekin hasi nintzen Izeian parte hartzen. Eta oso gazte nintzen, eta ez ditut oroitzapen oso argiak. Bai gogoratzen dut disiplina zer den ikasi nuela. Eta asko disfrutatu nuen aldi berean ere. Asko ikasi, eta hoxe, nik oroitzapen oso polita ditut. Urduritasuna, gero emanaldia egin eta gero satisfakzioa, nekea, urduritasuna, oroitzapen oso polita ditut. Egia esan, jakin nuenean 25 urte egingo zuela, sorpresa hartu nuen, esan, ostras, 25 urte. Eta sorpresa handia izan zen jakitea, Tarrabiako dantzari eta musikari gazteagoek ere, helduko ziotela nolabait lekukoari, eta beste buelta bat emanda, edo ez dakit oso ongi oraindik nola, baina orduko ura berrartzeko asmoa edo ideia edo gogoa zeukatela. Eta ez dakit guk etxean, CD-a eta atera zen bere garaian, eta egia esan musika ere zoragarria da. Guk etxean askotan entzuten dugu, eta esatzen dugu, ze polita, 25 urte pasa dira, baina oraindik ere ez dakit. Eta, ez dakit besterik gabe, sorpresa sartu nuen, baina gogotsu nolabait, ekimen berri hori ikusteko, eta zeta hori. Bai, nik musikari bezala, nire musikarian ikuspegia dantzari ikaragarriak izateaz gain eta buelta handia emateaz gain, esango nuke pixkada jaso genuela, zegoela jakin mina Izeiaren gainean eta etorri zirela, niri tokatzen zela musikari asko, eta harridura erakutsi zutela zenolako ikuskizuna eta ikuskizunaren tankera
esanguratsu hori ikusterakoan, eta aholkatu zigutela besteak beste, musika mesedez erregistratzeko, etorkizun handia zegoelako horren arira. Bueno, diskoa ateratzen 3 urte beranduago, 2004an kaleratu genuen. Hasierako emanaldietan jotzen genuen, hor zuzeneko, eta beti gerturatzen zitzaigun norbait galdetzera. Eta hau baldaukazu grabatu eta ezin dugu lortu musika eta ez genukan ezer. Genukan gu erabiltzen genituen baseak eta jazta. Eta bueno, animatu ginen grabatzera, grabatu genuen hori 2004an, Barandiengo auditorioan zegoen estudio batean, Binario estudioan, eta bueno, hor agertu ginen zuzeneko emanaldietan agertzen ginen musikari berdinak, eta bueno, ja grabatu genuen, hasiera batean egin genituen 500 kopia, nahiko azkar saldu ziren, eta gero beste 500. Eta, bueno, gutxi gora bera, 1000 kopia gongo dira hortikan bueltaka. Bai, gehitu nahiko nuke, Izeia 2001an egin genuenean, gurasoen implikazioa oso handia izan zela ere. Ez bakarrik 8 pertsona horiena gehi musikariak, noski, musikariak hor zeuden eta lan handia egin zuten, Ismael Jaguek egin zuen ikaragarrizko lan handia, ondoren diskoa grabatu zuen, eta disko bat grabatzea ez da horren erresa. Lan handia dakaratzetik, eta bueno, hori, bere betiko modura, lan handia egin zuen, ez? Eta nik uste dut hori islatuta geratu zela disko horretan, ez? Baina gurasoen eta familien implikazioa ere izan zen oso handia eta oso polita. Ikuskizunean, bakarrik geunden 8 pertsona, 8 dantzari eta 4 musikari hor oholtzan. Baina atzean, backstage-ean, bazeuden beste hainbeste pertsona. Eta horiek denek laguntzen ziguten dantza batetik bestera, jantzi aldaketak egitera, eta laguntza handia izan ziren momentu horretan, baina ez bakarrik momentu horretan. Jantziak egiteko ere, hori bilitziren danak josten, danak bilatzen emanaldiakan eta hemen, eta kotxeekin, noski, kontutan izan behar dugu, nintzela nagusiena, orduan neuzkan 25 urte, uste dut, hor nunbait, eta gazteenak 12-13 urte zeuzkala. Orduan, noski, alabeharrez, gurasoen apoio hori behar genuen. Eta emanalditik emanaldira ere eramateko, eta bueno, danarako. Orduan nik uste dut garaitxo horretan lortu genuela horrelako familia handi bat izatea. Eta nik ez dakit, geratu zaidan, buruan geratu zaidana edo, eta bihotzean, bada hori, kariño, berezi hori, ez dutasuna dantzarion, musikarion eta familien artean. Orduan, hemendikan nire eskerrak bidali nahi dizkiet 2001an parte hartu zuten, guztiei, ez bakarrik dantzari eta musikari, atzetikan egon ziren guztiei ere bai. Bueno, ni asko ikasi nuela, eta dantzarekiko maitasun handia, eta euskal kulturarekiko ere maitasun handia piztu zitzaidan niri. Eta, ilusio handiz ere hartzen dudala zuen proiektu berria. Ezagutzeko. Polita iruditzen zaidala, nola nahi izan duzuen zuek, berreskuratu eta nola kanpotik gogoratu zareten eta urte hurren bat egin behar dela, eta gu astuta genuen gana, ni behintzat, eta, ideia oso polita iruditzen zaidala. Gehituko nuke oso pozik nagoela beste gazte batzuk hartu izanaz erronka hau. Espero dut guk bezain pozik eta beste ilusioz hartzea. Eta, euskal kultura, musika, ikuskizun hori izugarria izan zen garai horretan. Nik uste berritzailea izan zela. Eta, gaur egun, erronka berri horrekin, gogoz hartzea espero dut, eta eskerrak ere ematen dizkizuet,
zuei, horregatik. Kaixo, ni Maider naiz eta dantzari izan nintzen. Oso esperientzia polita biti. Goztuko duzue. Ez dakit zer gehiago esan. Y daukat una memoria de pez, buena. Ikusi duzu bideoa, ez? Jende asko elkartu zuen. Denbora pasa da, bai. Bizi zuten musikariak eta dantzariak duela Jende asko elkartu zuen. Denbora pasa Zer da gehiago nahi kontatzea?